Gaur bertan amaituko da, aurtengo Donostia Zinemaldia. Eman duzer esana 71. aldi honek, eta horri buruz hitz egiteko, gure handa gaur Maialen Biloki, Donostiako Zinemaldiko zuzendari ordea. Beraz, gaur, 25. fotograman, Maialen Biloki. Kaixo, Maialen. Kaixo. Egunon. Egunon. Eskerrik asko, Zinemaldi erdian, guri txoko bat emateagatik eta tarte bat emateagatik. Mi esker zuego bidatzeagatik oso pozik, hemen egoten. Ia, emaitzear dago Zinemaldia, azken txampan da. Eta bueno, beharko duzue agian astetxo bat edo paratzeko eta taxuzko balorazio bat egiteko, baina galdera egin beharra dago. Zemuz joan da, zemuz zeldu zarete Zinemaldi bai. Gune honetara. Egia da beti hori balorazioak oso azkar eskatzen dizkiguzuela, normala da, baina bai sentsazioa daukagu Zinemaldian murgiluta gaudenean, gainera bakoitzak eremu bat ikusten du, gero bai zuzendaritzan biltzen gera noski egunero hitz egiten dugu, baina ez daukagu hola perspektiba orokor bat, ez? Zinemaldia esan dezun bezala pasa eta aste bat, aste pare bat, aste pasa arte horia, asten gera pixka bat konturatzen gu ere zer izan den Zinemaldia, eh? Hala ere, hola, oroar, pozoi gaude aurtengo edizioarekin, edizioa markatuta etorri zen pixka bat, bueno, ba, uelgarekin eta izaren ausentzia horrekin, baina guk beti pentsatu dugu Donostia Zinemaldiaren, bueno, ba, atalik indartsuena ez dela hori, ez? Hemen pelikulaen Zinemaldi badela eta bertan baita ere pelikulain taldeak erturatu dira, naiz eta izarrak ezain beste, baina bai zuzendariak, ekoizleak eta abar, eta zentzu horretan ikuste ondo joan dela, pozi gaude pelikulek izan duten harrerarekin baita ere oroar, beraz, nik uste hola lehendabiziko balorazio orokor bat positiboa izango litzatekela gure partez. Zail asko daude, Zinemaldian, pelikula asko dira, eta urtero egin behar duzue aukeraketa bat, edo zail bakotzen erabakitzeko zer pelikula jarri, eta zein ez. Beraz, nolakoa izan da urtengo aukeraketa hori? Aukeraketa prozesuak beti oso komplikatuak dira. Pentsatu behar dezue urtean, hautespen batzordeak, 3.800-4.000 pelikula inguru ikusten dituela, 12 kide dira batzordean gehi, zuzendaria, Jose Luis Rebordinos, ez da bakoitzak 3.800 pelikula ikusten dituela, baizik eta banatzen direla, baina bueno, saiatzen gera beti pelikula ez pertsona bakar batek ikusten, beti ere pixka bat kontrastea bilatzeko. Eta gero, bueno, gu saiatzen gera egiten alden aukeraketarik onena, baita ere Donostia Zinemaldiak alduen enean, ez? Egia da, hor Zinemaldi asko daudela nazioarteko zirkuitoan, guk esaten dugu beti, ez? Hemen dauden pelikulak dira guk izan nahi ditugunak, horrek ez du esan nahi, baten bat galdu ez dugunikan bidean, baino oroar aurten pozik gaude, ez? Hori bai, prozesua oso gogorra izaten da, ze gainera 3.800 horiek ez dira ikusten urtean zehar ondo banatuta lasai, ez? Azkenengo hilabetetan izaten da, hola, prozesuaren lanik potoloena, orduan, bueno, ba, pozik, baino nekatuta baitare oporren beharrarekin. Gainera pelikula batzuk aurretik estreinatzen dira, beste aldi batzuetan edo, eta beste batzuk Zinemaldian estreinatzen dira. Orduan, horrelakoetan nola jokatzen duzue? Bai, nik uste ulertu behar dela, Zinemaldia dela udazkeneko zinema jaialdi bat, ez? Eta horrek esan nahi du kasi ba, urtean dauden jaialetarik azkenetakoa dela. Horrek esan nahi du batetik guk aukera dauzkagula pelikulak bertan estreinatzeko eta munduari lehenengo alizerakusteko, sail ofizialen eta nire direktor sailetan, baina baita ere aukera daukagula urteko uzta pixka bat jasotzeko, ez? Hor dauzkagu Perlak, Zabaltegi Tabakalera, Made in Spain, Cinemira edo Horizontes Latinos bezalako pelikulak, nun ja pelikulak estreinatu diren beste jaialdietan, eta gu jasotzen ditugun pixka bat bertako erakusteko, eta baita ere, bueno, ba, aukera, ikusteko aukera izan ez duten pertsonak, industriak ideak edo kazetariak gerturatu daitezen Donostiara pixka urteko uzta hori jasotzeko, ez. Nik uste Zinemaldiaren bereziera bat dela, hau, eta egiten duela bereziki interesgarria, ez, zebertan hori, ikusi ezakezu lehenengo aliz pelikula bat, lan munduan estrenatzen den pelikula bat, baina baita ere, zergatik ez, ikusi ba Cannesen, edo Venezian, edo Locarnon, edo Berlinen estrenatu zen pelikula bat, eta aukera izan ez duzuna orain dikan ikusteko, ez? Bi ataloiek usatzea ez diegu izatea, eta nik uste horrek egiten duela aberatsagoa Donostia Zinemaldia. Zinemira saia aipatu duzu, aurten 21 euskal produkzio proiektatu dituzue, Zinemaldian, beraz, urtero bezala nola ez eukidu izan du
Euskal Zinemak bere txokoa zinemaldian. Bai, oso pozik gaude, iaxan, komentatzen genuen jaz politikan, ez, ba, urte batzuk badara matzagula Euskal ekoizpenak aurkitu ditzakegula zinemaliko sail guztietan, eta baita ere zinemira saila geroz eta, bueno, baindartxuagoa datorrela, ez? Eta era berean gainera aurkitzen ditugun pelikula hiek oso ezberdinak direla beraien artean, aurkitu ditzakegula fikzioak, ba, bueno, ba, ekoizpen maila ezberdinak dituzten pelikulak, dokumentalak, azkenean ikuste bertako zinea indartxu dagoela, baino ja dara matza urte batzuk indartxu eta jarrai dezala indartxu mesedez, eta guri, karo, hori da gustatu zaiguna, ez, aurkitzea euskal ekoizpenak eta euskarakoak posible denean baita ere, zinemaliko sail guztietan, ez? Eta horrek egiten du baita ere, ikuste zinemira saila indartsuagoa ze. Azkenean zinemira sailak dakizuen bezala batzen ditu estreinatutako pelikulak eta estreinatu gabekoak, eta guk egin nahi deguna sail honekin da pixka bat nazioarteko leiatila bihurtu bertako zinearentzat, ez? Bueno, ba hori, bertara gerturatzen diren nazioarteko kazetariak edo industriakideak ikusi dezaten bertako zinea baitare eta gero eraman kanpora, ez? Gainera, zinemira saria sailaz gain, Isabel Ergeraren Eusine la Sultana sail ofizialen dago, aurtengo zinemaldian, eta gainera animaziozkoa da, orduan erakusten du, ez da, zenbat lan egiten diren hemen Euskal Herrian. Bai, nik uste, bueno, ikaragarri pozik gaude Isabel Ergeraren Eusine la Sultana filmeare gure sail ofizialean edukitzearekin, pelikula oso interesgarria da, urte askotan landu duen pelikula bat da, ze azkenean animazio bat egitea konplexua da, eta gainera hori astianetan komentatzen genuen, ez, nik uste bertokoek ondo ezagutzen degula Isabel Herreraren lana, ze azkenan bere laburmetraiak ikusi ditugu, baino bai harribitsi bat izan da pixka bat kanpokoentzako, ez, agian etzen hain ezaguna, ez Espainia mailan, ez nazioartean, eta, bueno, El Sueño de la Sultana bezalako pelikula bat sail ofizialan izatea nik uste kokatu duela Isabel Herreraren lana hor, ez? Eta gero, hain berezia da, inpolita da lana, bai kontatzen dituen historiak, eta baita nola da, bueno, ba, bere animazio teknika ezberdinak, ez? Nik uste, ba, euskal zinema industriaren indarra erakusten duen pelikula bat dela. Lehen ere aipatu duzu, aktoren greba, kolpe bat izango zen, Uztailerdi aldean, jakita Javier Bardemek ezin izan gozuela etorri, baina bintzat bi Donostia sari mando dituzu milazakeri eta eritzeri. Beraz, hornek ematen du ateireki bat edo urrengo aldirako, bari, Javier Bardemona etortzeko eta bere saria jasotzeko. Bai, kolpe bat izan zen, nik uste bai Venezia eta bai guretzako azkenean, bueno, ba, ez aktore eta aktore xauiek bertan izate azkenean zinema aldi, jai aldiek baitare beharrituzte izarrak, ez? Bizka bat ritualaren gatik eta baitare, bueno, ba, garrantzitsua delako, ez? Zinema jai aldientzako zentu askotan, komentatzen duen bezala hasieran agian ez da zinemaldiaren zako garrantzitsuena, beraz nik uste edizioa ondo salbatu dugulen naiz eta horiek ez izan. Eta Donostia sariekin egia da normalean aktore eta aktoresak izaten direla urten zuzendariak izan ditugu jasotzen, komentatu duzun bezala Victor Erize eta Miyazaki, nik uste direla paregabeko Donostia sariak biak, eta oso oso pozik gaude, eta noski espero dugu Javier Bardem naiz eta urtengo saria den datorren urtean bertaratzea eta jasotzea, ez? Bai, ikus nahiko genuke sari hori jasotzen Donostian. Oso ondo ba, eskerrik asko Maialen, gaurkoan gurera etortzagatik. Bi esker zuei. Eta hurrengo arte ba. Berdin, agur. 25. fotogramaren eta zinemaldiaren eduki gehiago berria.eus atarian.